Bueno, bideo honetan ikusiko dugu zer diren periodoak eta taldeak. Dakizuenez, elementu ezberdinak kokatzen dira taula periodikoan, eta hau da gutxi gara taula periodikoaren itxura. Ikusten dugunez, zazpi hilera ezberdin ditu, zazpi errenkada ezberdin. Vale? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei eta zazpi, eta honek zer ikusi dauka atomoaren zazpi maila energetikoekin. Hau izango zen lehenengo solairua, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, eta horrela zazpigarrenera arte. Eta ondoren, ikusten dugu zelan dauden 18 zutabe ezberdin. 18 zenbaki hori nondi dator, alde batetik S logelak edo S orbitalak bakoitzak bi elektroi hartu aldituenak, gero P logelak edo P orbitalak bakoitzak 6 hartu den dituenak, 2 gehi 6 sortzi, eta azkenik D orbitala, erdian kokatzen dena, eta goratu honek hartu aldituela 10 elektroi. Fijatzen bazarete, lehenengo solairuan bi elektroi sartzen ziren, bigarren solairuan sortzi, hirugarrenean baitare, sortzi, gehi orain komentatuko duguna. Eta azkenean zer diran periodoak? Periodoak izango dira, hemen agertzen den zenbakia. Demagun gu daukagula elementu hau, hemen kokatuko duguna, hemen, elementu hau. Eta gu nahi dugu identifikatu elementu hori zuzenean, esan beharren zein den elementuaren izena, ze elementuaren izena esaten badugu, bilatu beharko dugu taula periodikoan, eta nosbait fijo tokatu zaizuela, elementu bat bilatzea taula periodikoan, eta batzuetan erraza da, eta beste batzuetan luzatu daiteke kontua. Baina esaten badigut zein den periodo eta taldea, kasu honetan periodo izango da, zenbat garren errenkada izango da. Kasu honetan, hirugarrena, beraz, periodoa 3 izango da. Periodoa 3. Eta bestetik, azkenean hemen dagoelako, eta bestetik jakin behar dugu zenbat garren taldea den, eta taldea zenbaki erromatarrekin adierazten da. Kasu honetan, 13, beraz, adierazteko elementu esaten dugu periodoa dela 3 eta taldea 13. Eta orduan, modu honetan, periodoa eta taldea ezagututa, gu badakigu hitz egiten ari garela elementu horri buruz. Bale, azkenean hori da, periodoa eta taldea da. Modu bat, elementuak taula periodikoan kokatu ahal izateko. Hemen, bean jarri dugu S1, S2, gogoratu esen bi bakarrik agertzen direla, beraz, S1, S2, azkenean jartzen dugu batetik, hemen goian agertzen den zenbaki arte, D1, D2, D3, D4, D10 arte. Zertarako balio du horrek. Imaginatu gu daukagula etengabe erabiltzen dugun adibidea nitrogenaren kasuan 7 eta 14. Eta egiten dugu konfigurazio elektronikoa da bat S2, bi S2, bi P3. Aurreko bideotan azaltzen dugu nondik lortzen den hori. Konfigurazio elektroniko hori ikusita, fijatzen bagara, ikusi dezakegu, kalkulatu dezakegu bere balentzia geruza izango dela 2 eta bere balentzia elektroiak izango direla 5. Aurreko bideoan egiten genuen. Balentzia geruzaren berdina izango da periodoa. Periodoa berdin balentzia geruza. Logika dauka, ari gara esaten periodoa izango dela ez dakit zenbat garran solairua, eta balentzia geruza da okupatuta zegoen azkenengo solairua. Aurreko bideoan komentatu dugun bezala. Beraz, ja badakigu nitrogenoa egongo dela, nolabait, berdearekin egingo dugu, egongo dela bigarren solairu honetan. Hemen aurkituko dugu nitrogenoa. Zein gelaskatan aurkituko dugu, horretarako balio du konfigurazio elektronikoa. Zorain begiratzen dugu konfigurazio elektronika zelan bukatzen den, eta iman ikusten dugu zelan jartzen duen P3. Eta horregatik idazten ditugu, hau guztiak hemen bilatzen dugu zein den P3, kasu honetan P3 hemen daukagu, botatzen dugu dana gora, eta horrek esan nahi du, justo gelaska honetan, begiratzen bauzu taula periodikoan, nitrogenoa dagoela. Beraz, konfigurazio elektronikoarekin jakin dezakegu zein den bere periodoa eta bere taldea. Zelan jakin dezakegu zein den periodoa? Balentzia geruzaren berdina. Balentzia geruza kalkulatzen badakigu, goratu dela azkenengo solairua okupatuta dagoena, kasu honetan 2 eta 2 hor agertzen delako. Periodoa eta balentzia geruza berdinak izango dira. Eta taldea jakiteko jakin behar dugu zelan bukatzen den konfigurazio elektronikoa, eta baitare jakin beharko dugu modu honetan ordenatzen dela taula periodikoa. S1, S2, gero D datorrela D10 arte, eta azkenik P1, P2, P3, P4, P5 eta P6. Hau, norbait izan dezak, eta buruz ikasi behar dut? Ikasten baduzue S, gero D eta gero P joango direla, S bi zenbakira arte heltzen dela, D 10 arte eta P 6 zenbakira arte, eta gero hauek ordenean doaztela zenbaki erromatarretan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, horrela, 18 arte, ez da gehiegi ikasi behar buruz.
Eta hori da taldea jakiteko. Orduan, balio digu bi norabidetan. Esan aldigute periodoa eta taldea, eta orduan guk kokatzen dugu elementua taula periodikoan, edo ematen digut elementuaren zenbaki atomikoa, horrekin idazten dut konfigurazio elektronikoa, konfigurazio elektronikoarekin valentzia geruza eta valentzia elektroia, eta valentzia geruza eta, valentzia elektroia izatez ez dugu erabili behar kasunetan, bakarrik valentzia geruza periodoa kalkulatzeko, eta bestetik, zelan bukatzen den konfigurazio elektronikoa, peiru jakiteko non kokatzen dugun. Azkenengo gauza, bi detailetxo. Lehenengo detaila pizkat lioso izan daitekena da hau. Vale? Hau da justo helioa. Helioaren kasuan egiten bauzue konfigurazio elektronikoa bukatzen da batez bi, eta dago jarrita P6 taldean, 18 taldean. Horrek zer ikusia dauka justo hemen agertzen diren elementu guztiak daukate solairua guztiz betea. Eta nola lehenengo solairua bakarrik bi elektroi sartzen diren, ez dugu hemen jartzen baizik, eta hemen elektroiak solairua guztiz beteta daukalako, horregatik jartzen da hor. Baina, azkenean jakitea, hau naiz eta P6 honetan egon, helioaren bukaera dela batez bi. Eta bestetik dago, zonalde hau, de hauek. Fijatzen bazarete, hemen, bigarren solairuan dago 2S eta 2P6. Hirugarren solairuan dago 3S, 3P6. Baina 3D ez dago hirugarren solairuan. 3D dago laugarren solairuan. Eta kontuz horrekin ze, D logelak nolabait esango dugu beti daudela urrengo solairuan. Hirugarren solairuko D logela dago laugarrenean. Laugarren solairuko D logela dago bosgarrenean. Eta horrela beti bat gehiago. Hemen baita ere agertzen dira F logelak, taula periodikoaren B kaldean, hemen agertzen dira F logelak, hemetik atratzen direla, gu horretan ez gara sartuko maila honetan, baina baita ere jakin ezazue, F logelak taularen kanpoaldean idazten direla, azkenean taularen itxura ez apurtzeko, baina ideia berdina da, solairu batetik aurrera F logelak agertzen dira, eta baita ere elektroiak hor bukatu daitezke, eta konfigurazio elektronikoa F bezalako zerbaitetan bukatu, baina gu hori ez dugu ikusiko. Beraz, argi izan behar dugu periodoak adierazten digula elementuaren zenbatgarren ilara den, taldeak esaten dugu zenbatgarren zutabea eta zenbaki erromatarrekin adierazten da, eta jakin behar dugu alde batetik perioda taldea daukagunean kokatzen gure taula periodikoan, eta beste alde batetik elementu baten zenbaki atomikoa ematen badigute konfigurazio elektronikotik periodoa eta taldea lortzea, gero guk berriz ere kokatu ahal izateko gure taula periodikoan.